Basandakoa topatuko dugu modua liburu hauek eskatzeko, eskuratzeko, itziar alduntzin arratsaldeon. Baita zuri ere, Olaia? Behar bada, Ibarren topatuko dugu, ze... Enizuk ez etzik esanen. Ze ikusi dugu, Eibarko errebalen larun batera arte, ostutako objektu guztiak bildu dituela bertako ertzainetxeak. Azken aldian zerbait ostu dioten denak joan ari izanen dira bertara lapurtu diotena eskuratzera. Baldintza bakarra izanen da salaketarekin joatea. Imaginatuko duzun bezala, Olaia, denetari dago, golf makila gaude, erramintak, Eibar data. Maletak, patineteak, bizikletak, Eibar dela ezaztu. Denetatik dagoela. Eta azken aldian lapurreta asko izan direlako trastelekuetan nonbait, eta ostutakoak areto batean biltzeko aukera ona izan dute. Ideia ona, eta aukera honen erabakiaren berri emateko, Eibarko ertzain etxera deitu dugu. Martin Zubiate, Eibarko ertzain etxeko nagusi, arratsaldeon. Bai, kaixo arratsaldeon. Martina, inbesterako da, pilatu zaizkizuen lapurtutako objektuak, errebal bera ireki behar izan duzuela jendeak berea dena berreskuratzeko? Egia esan, bai. Kontuan izan, hemen dauzkagun 160 bat inguru objektu erakusketa honetan, baina beste hainbeste gutxienez ja beraien jabei bueltatu diegula. Karo, denbora pasadoa, eta guk gure araudia daukagu, eta gauza horiek bukatutzat edo deusiztatu edo irtenbide bat eman behar diegu, bale? Nik ez daukat ertzainetxean hauek luzaroan izateko modurik. Orduan, aprobetxatu nun duela bi aste Eibarren egin genuen segurtasun foroa zela eta udaletxeko agintariei aukera edo eskaintza luzatzeko herritarrei erakusketa batetan genituen objektuak mostratzeko ez nolabait, eta biktima izan diren, lapurketa biktima izan diren haiei hurbildu eta beraien gauzak berreskuratzeko aukera bat ematia, ez? Zorionez ideiak erantzun egoki izan zuen, eta hori gaurkotu da atzotikan martxan daukagun erakusketa honetan. Larun batera arte izanen dena, eta noski, hau ez da ostutako objektuen azoka bat. Inork ez dezala pentsa, bertara joan daitekenik eta nahi duena hartu edo erosi. Ez. Bertara joan behar da, aurretik esan dugun bezala, salaketa hartuta eta dagokizuna hartzera. Ze egon da, normalean baino lapurreta gehiago, ala, Martin? Bitu, gauzatxo bat, erakusketa dago atzotikan gaur eta bihar. Bihar bukatuko da, bihar gaueko garratzak. Ez larun bata. Larun batean dagoeneko ez da erakusketarik izango. Ez, hori da, azteazkena osteguna gaur eta bihar ostirala. Ze izan dira, lapurreta gehiago hori galdetzen zizun itziarrek? Bitu, eskualde bakoitzak bere ezaguarriak izate ditu, ez? Eta guk, ikusten da, denbora pasa, ezaguarriak aldatu egiten direla. Egia da, iaztik eta aurten gehien bat, hemen inguruan dauzkagun lapurrak, aditu diala, zuek lehen aipatu dezuten, trastelekuen erasoan, ez? Azken finean, Eibar, trasteleku pilo bat dauzka. Eta, aprobetxatu dute egoera hori, eta egia da, nabarmen haunditu dela kasuistika hori, ez? Orduan, karo, izugarria da trastelekuetan gordetzen ditugun gauzak. Bai, pentsatu. Kopurua eta materialak dira ezberdinak eta batzuk ikaragarriak. Orduan, lehen aipatu duan, ez? Gertatu zaigu, hainbeste gauza genituela, zeren egin ditugun ikerketa eta operatiboen arabera berreskuratu ditugu gauza asko, zoritxarrez ez dira denak, gehiago nahi, baina ez dira denak, eta dauzkagunak, lehen esan dudana, ez? Herritarrei aukera emateko eskaintza bat da, ia azken aukera, bakoitzak berea dena eta dagokiena berreskuratzeko. Martin Zubiate, Eibarko ertzainetxeko nagusia, eskerrik asko azalpenengatik eta esandako bihar arte norberarena dena berreskuratzeko azoka hori zabalik Eibarren. Eskerrik asko. Zuei, ni esker, arratsaldeon.